Sorgine izaberriak datoz helburu zarrei jarraitzeko. Merke lapidazioak ez da inoronik irtengo. Azalera irtetea zama honekin, landek ezadenez. Itxasoan guztio ondoa jo arte, atxedenik ez. Denean daude urpe kontziak gure joan azelatatzen. Leku segururik jada ez dago hemen. Kartoizko kaiola bustiak burua ulauei eusteko. Itxaropen ondo neurtu bat taupadek lasai jarraitzeko. Azalera irtetea zama honekin, landek ezadenez. Itxasoan guztiok ondoa jo arte, atxedenik ez. Denean daude urpe kontziak gure joan azelatatzen. Leku segururik jada ez dago hemen. Ez dago hemen. Kartoizko kaiola guztiak burua ulauei eusteko.